Azeria marroia eta zuria da, txakurriaren antza handia du. Burua marroi gorrizka eta txikia da, begiak oso handiak ditu, oso zorrotzak ditu, gorputza marroi gorrizka eta ere bai. Buztana oso luzea du eta hilez estalita dago. Azeria lau hanka ditu eta oso azkar ibiltzen da. Oso hanka mehetzak ditu, oso ondo entzuten du belarrin zorrotzekin. Orojalea da, gehien gustatzen zaiona mahantzak dira. Haragia eta belarra jaten du, mugimendu azkarra du, beraz oso azkar ibiltzen da. Azeria batzuk taldean eta beste batzuk bakarrik bizi dira. Ugaztuna da, bibiparoa da, behar samaren sabeletik jaiotzen da. Basoan bizi da eta basatia da, Inglaterran ehiza egin zuten, orain debekatuta da.